Ni Margarite naiz, Margarite Albizu Gómez, Aizpurua, Agote, Bai. egon, bestia nola da, Iribar, eta Basurto, eta egon, azkenekoak nola dia, ezin naiz gogoratu nola dian bestiak. Ean, maiatzen sortzian, urtia, hogeta mairuan, Bai, 33, nire aita lehenotik juntzan, porque nire aita, da, zea zan, este batzukiko zean zan, presidentia zan, baina aurrien ibiltze zan zeusetako bazan, eta klau bildurrekin. Bueno, nazionalizak jeltzalia, baina amorratua gainare. Bai, berek esatezu, gizona ondu jo ikan Sabino Arana, baina hori txala, hemen Euskal Herrian zeatu, arek otzo. Udare oso Euskalduna, men Zumaiarra, eta horrek lehenotik anko mihar zantzu. Eta geoku, bi aldo intziben. Ama eta gu, umiak indata, gure amak esatezian, nola etorrita hemendikan espulsatu intziben. Eko, zubi txiki jano, zehola kamioi bat, han dana sartzen txibila, eta eraman txibuen ez dakizein. Hor, Gernik aldea, o, ez dakitze hor norne baita zehan digan data ziala. Eta hortik gangeo sakaban aturi egin zituen, dago Bilbaora bain epende eman da. Eta Bilbao neon ginean, ba, ez dakitzen baden guan neongo ginean. Neon itxanian eiru urtein nitxunian ere, ez naiz gogoratzen ondo. Hango kontuakin dakit, amak ez esan da. Gogoratzen naiz, esan ziala, esate ziala gure gurasoak, bombardegoak, eta esate zian da nola jumbiar esaten gendun, zehara tunelet azpira. Zanian data zean gu, zean ginean. Rampla de Uri bitarten, nire ben, da zean digan data. Uste zuen nien omatzean da galdu inmen itxani. Gure amak eramantzun, beti izate zean, eramantzun zea, bombardegoa eta jende guzila zateka eta nire hiru urtekin galdu nintxan omatzean. Geo bilatu nioen, eta geo erakutsi nazimentzien. Nola, nire izena eta non bizi nintxan. Rambla de Uribitarte numero 3, tercero, hori izatenak erakutsi mentzien, eta zehan dikanta esaten ditzean, amak esaten zian, da ura, ne, ez naiz ni bestela gogoratzen, hori aituta esan da. Joan dikan behin epen nik aitzen izuen gure gura zuei jungiala zera, Santanderra. Eta gero Santanderren barku hartu, barko batean, eta hartuta zera, Frantzira pasatu ginen ze. Horremak esatzen izugarrizko pena mantxiola, zea, gure atxata, ba, ole izan da, tasko biltzezianak, zean da orduan, sasoia esetan goitzeko zeitar ditan, da horrenengo mesa eta matezan, taskotan joan esan du zala, mesa laguntzea eta gauza esetanak, eta itxetikan erten gendunean, amak erten txunean gurekin, tope intzula, hemen txen aurrian, zea, don Bezeslau maiora, apaiza. Eta etxiola, kasu ikanin, etxiola esan erein, o errezatuko deto, zuetatik kano, hau ebizeta esatezun. Izugarrizko mine mantzizola. Beti hain elezko jak eta antzeak esan, eta ikusi, bagoazela espulsa dute mendikan data etxizola ezer ere esan. Beti esatzun. Etzi unan zeatuta, bueno, hartan gelditu zan. Barkuan, guramak esaten zuen, ba, eta itxinuak eta mentzemen data, eraman txibela eta zehan digan data, noa jungu ginean berrikan, jungu ginean, Frantzira jatu ginean, zea batean, granja mate batean, ara sartu zibela eta zean. Eta antxen, alde batetik gizonak eta bezaldetik emakumeak umiakin da ginela, eta zean data, eta gure amak eta izugarrezko zea umiai beti eskura ziten guri ite mentziuen, tan zeak mentze ben, kan pasaetikan, trintxerpetikan data jundako galieguak eta are horrelakoak zean dikan data, eta hasiak izaten mentzuen. ¿Por qué no hablan ustedes en esto, en castellano? Eta, porque somos vascos, ta, pues nosotros somos tan vascos como ustedes, que somos de Trintxerpe, exactamente son beti. Euskalduna ginalako, abertzalia ginalako, ikusi ezin da uraxen, uraxen zantzan. Gero etorri ginean, Frantzitik etorri ginean, makizu urte txarrak zian da, eta kartilak ikumbiara esaten gendu razionamentu eta emate ziren da. Gero, gujakin, ninken egizu, entzatik angura makizuna izaten jun, eta nire anaia eta ni bialtzen genuen razonamentuen gauzen bila. Eta ara jun, zehara, eta han emakumia, Zumaiarrak, eta hoi, non guadiak egon ume hauek. Na, haue Maria Edugiz deitze zizuen gure amai, porque bere ama Edugiz izena zon da. Maria Edugiz da Nikolas kapitanen ekoa. Zeran nik handa, ara, nik hori bai edaketa laburuan. Hiltzea bialdu itxitinen handa gehu baino arru otorritxu. Hori zan amorrua zehona. Enteintzen, amor horrekin bialdu ziren. Euskalduna, ozea ginalako, abertzalea ginalako, eta jutea da, eta berri hiltzen dian, akabatzen dian, ezetan.
Ta hobeto etorri ginen. Gogoratzen naiz, ba, ite zian festak orduan, gu gure aiak beti izate ziun, zean, hogeta batian, irailen hogeta batian izate zan, espulsatutakoen, zea, egun, eta zendikan data, ite zuen, eta hemen musikak eta zeak eta jotze zituen da guk, gaztiek izan dartzenien da gure aiak. Ez da pentsature, horiek etxun guretzako, gure festak, behar jena ban badu ezatzen, amar jena pilarikakoan data, horrako gauzetan data, ez zigun utzitzen. Gu itxean gelditu jartzaten du, aia jaietezun, jaietezuelako danak, eta zatezan, hoteliatua konpondu biharra, o itxia, zea zuritu biharra, eo zotzeren zea. Artan neoten ginen aia hilaguntzen, ez zigun utzitzen erten zen, ez zian gure zeak eta. Eta gauza izan 18 de julio zala eta ez tekin zertzala eta hori danetan, ezatezian festa horiek eta ez zigun utzitzen. Zufritzen gendu gaztie ginen data baina. Eta junda mendira eraman zituela, eta mendira nola ontzian. Anai bat ere, antxen hiltzekon. Ez, baina honi guai konferintzen dek gure amak, zezea da eraman gozun. Hain digan data, mitxikisak esan data, zea hartan data, gero nik aldo nintxan ian data, hori janarak zaitu. Batik esaten dut, amak esaten zuen, ez zu zibili gaitxun bat, maginaz, mootako zetan data. Zer ez dakar gure herrira etorri ganean, ala jainetan gauza, zeatu behar. Bai, pena, pena ondizia pasatu zituen, ondiziak.